Andoni, torri mesez. Kasualia izango da, baina agurren beak aipatu du, amabosten bai pasa daudela eta obra daudela eta talarri ibili dela, orduan, seguru nago arreta pixka jartzeko aukera izan dula. Azkeneko bi urtetan ez da izen bat haidien, ja luze dijo eta galdu dugu kontue. Andoni da bertan lanen aidan langile bat. Hor da, egunero, egunero joan da egunetorri. Eta hainbeste kola formatzen da, pues, denetik gertatzen da. Ikusi jau erretako kotxeek, ikusi jau aberi dautako, denetik. Eta Andoni obratan hor da hola, ba, egunero jendea gertuatzen zaio, ba, zerbait gertatu zaiolako, edo, bueno, beste gabe, ba, jendea gertuatik ez zaizu. Atzeko bostak gertuatu zaizkizu, esaiguzu zein da noa dihoazten ze gertatu zaien, zeatik gertuatu zaizkizun, eta beak erantzungo dizute. Andoni da, amabosteko baipaso egiten lanen nahi dan azkeneko urteetan, egunero jende pile bat gelditzen da bere ondon, eta atzeko bostak gelditu zaizkio, gaur, eta esan dezala, zergatik, ze motibokin gelditu dien. Mutil gazte, gazte bat, iritsi da enfin, iritsi da enfin. Taleitzako irteraz, ez dit bagaldegin. Begi bat gorri zeukan ta bestea berdin. Izketare etzuen bat ere atsegin, eskerrak alkolemia ez dioten egin. Eskerrak alkolemia ez dioten egin. Leitzara iristeko nola da planoa, nola da planoa. Festetara itzultzea zen nere asmoa, baina karretera hau ez da humanoa, edan dudan guztia ere ez da sanoa. Leitzara joan nahi nunta andoan janoa. Leitzara joan nahi nunta andoan janoa. Lehen Antonio nintzen, hemen naiz Andoni, hemen naiz Andoni. Erreparatu diot ama gazte honi, bi umerekin badu honek nahiko premi, bularrata biberoi zenbat zeremoni. Portugalen olaxe ibiltzen nintzan ni, Portugalen olaxe ibiltzen nintzan ni. Bidea ez da gelditu, behar bezain garaiz, behar bezain garaiz. Kolan geldi aldi, ere egin du gaitz. Karrasi baten datoz nik ukabil jarkaitz, desesperatzen nabil kotxean negar maiz. Hemen uzten dizkizut ni oinez joango naiz. Hemen uzten dizkizut ni oinez joango naiz. Ta Andre auzi joan leitzan goitik bera, leitzan goitik bera.
Ta alaxe izan da egin dun galdera, noiz iritsi behar det nik itxasertzera, eta erantzun diot merezian zera, ehundairu urterako iritsiko zera. Ehundairu urterako iritsiko zera. Panfletotan bazegon ura eta zera, ura eta zera. Ta argatik abitu nizara utzaldera. Ta portugesonekin nolako afera, kotxea hemen uztea omen da aukera. Hemendik ateratzen baita lantzadera, hemendik ateratzen baita lantzadera. Zenbat bozina otsta, zenbat danbateko, zenbat danbateko. Beste buru soil horrek harritu nau lepo, oso gustora zegon ta irripartxu seko. Esan dit aizu ez da neretzat kalteko, bilobai esateiot mantxo joateko. Bilobai esateiot mantxo joateko. Baina mantxo egire komeniote da, komeniote da. Zuain zaude oituta geldi egotera. Taurparean radarra, hau nere aukera, otxentan pasako naiz esate batera, baietz argazkin baten aulotan atera, baietz argazkin baten aulotan atera. Tan eska gazte honek badauka diztira, badauka diztira. Hogeita mar bat urte gehienez guztira. Dena arroxaz dago beretzat aski da, izan dudan suertea haundia dat tira. Zinemara joan gabe barbi etorri da. Zinemara joan gabe barbi etorri da. Pixka bat okerra da, zure begirada, zure begirada. Dela hilabete joan nintzen Iruñara. Zezenak ta jendetza ere ziren traba, ta orain bueltan etxera joan behar ara. Txuriz nengon jantzita kalimotxoa da. Txuriz nengon jantzita kalimotxoa da. Bueno, Oiana eta Alaia, etorri mesez?
Bistakoa da zue biok zuen burueduntzako denboa esente hartze dezuela. Ez diot itxurangatik, ez diot espilu aurreko kontungatik, baizik zuen barrua behida. Zuen sentimentu kudeatzeko, zuen egutegi antolatzeko, informazioa, munduko informazioa bildu, hausnarketak egin, hori denak egiteko denbora esente hartze dezue. Baina azken aldin ez daukezu beste denbora. Askoz denboa gutxiokin zabete, ume dauzkezuenetik. Zuen aurrak edo denboa asko behar dute. Eta gai hau berez, nik aprobetsatu ingoet, behak hortan hori dut duela, ze gai hau berez, zortziko ondio, amarreko ondio baten egingo zenuten, baina eskatuko izuet iru puntu niteko. Gehienez, iru puntuko doinu baten niteko. Behien buruntzako denboa esente hartze dute, ez itxurangatik, behak aurruna parra indute, ez dion horregatik, baizik, barrua behi da, behien sentimentu kudeatu, munduko berri izugarri dakite, hausnarketa guzik egite juzte, sentimentuk, ingurukoi nola laundure asko pentsatze dute, orduan, hoi dena hausnartzeko denbora behar da, eta amak dienez geoztik, askoz denbora gutxio daukete, eta nahi dut gai honi kantatzea, behien eguneroko egoeratik, askoz esprimitu dago. Zortziko handi seguru, zortziko handi seguru, bat genekarren helburu, denborarik ez duguta, kopletan egingo dugu, kopletan egingo dugu, lasaitasuna helburu. Ze informatuak ara, ze informatuak ara, ta etxean bi alaba, gure etxetik kanpo inon zerbait pasatu aldaba, zerbait pasatu aldaba, ze informatuak ara. Igual albistegietan, igual albistegietan, titiak aurren dietan, egunkaria irakurtzen goizeko ordu bietan, goizeko ordu bietan, titiak aurren dietan. Mobiletik hain gertugu, mobiletik hain gertugu, bititular buruz buru, zer bozkatu nuen ere, enago oso seguru, enago oso seguru, titularrak buruz buru. Bozkatzeko ere presa, bozkatzeko ere presa, albistegien estresa, nazten da klima, gerrata, sutako oia espresa, sutako oia espresa, albistegien estresa. Etxea ez errenditu, etxea ez errenditu, bidean ez inkabitu, taultzara gatozenean ez tadilan abaritu, ez tadilan abaritu, bidean ezin kabitu. Naiz harritan odol txartu, naiz harritan odol txartu, guti moita etxeko barku, lehen hausnartu egiten gendun, ta orain berriz hausartu. Lehen hausnartu egiten gendun, ta orain berriz hausartu. Mia ideien aurrean, mia ideien aurrean, ta zirkuitu laburrean, baino inoiz ez ditut izan, biankak horren lurrean, biankak horren lurrean, ta zirkuitu laburrean. Aurmukiak behatzetan, aurmukiak behatzetan, ta mundua zalantzetan, oinak lurrean dauzkagu, ta batzutan lokatzetan, ta batzutan lokatzetan, aurmukiak behatzetan.
behatzetan. Ta esnea badioa, ta esnea badioa, gozea da serioa, erabat aldatzen zaigu denboraren balioa, denboraren balioa, gozea da serioa. Denborak ze kategori, denborak ze kategori, altxatu berriz erori, aurra gaixo dagonetan, nola kantatzen da ongi, nola kantatzen da ongi, altxata berriz erori. Askotan pasa zait bera, askotan pasa zait bera, eta begiak etxera, umea xuspertzen da, ta zer horri gaixotzen zera, zer horri gaixotzen zaera, eta begiak etxera. Plaza bete bat testigu, plaza bete bat testigu, urte bat bi edo hiru, ito egiten gaitu baina, arnasa ematen digu, arnasa ematen digu, plaza bete bat testigu. Astirik ez prestatzeko, astirik ez prestatzeko, tarterik ez eskatzeko, oltzara etortzen gera, silan lasai esertzeko, silan lasai esertzeko, tarterik ez eskatzeko. Silan nolako pakea, silan nolako pakea, baretzen da aldartea, ta niretzat luxu bat da, zu ondoan izatea, zu ondoan izatea, silan nolako pakea. Berdinak dira zirrarak, berdinak dira zirrarak, ta partekatuak trabak, hemen berreskuratzen da lehen ginenaren puxka bat, lehen ginenaren puxka bat, parkekatzen dira trabak. Mil esker, nik nire duda banitxun gai jarri horretik lekuzkan pogotez ikuan, primeran. Beste labo galtxa mesedez, eta orduz aurrera bagoa zenez, libren puntuka bukatzeko esango izat. Amorratzen zaudete, afaritarako, afaritarako, oraindik beste pixka eta guantau beharko. Gu prestatuta gatoz eta fondorako. Hemen asmorik ez da dietetik arako. Bukatu arte ez da inorraterako. Bukatu arte ez da inorraterako. Hori ziurtatzea, ez da ainerreza, ez da ainerreza. Kontrakoa izango litzake sorpresa. Disgustora daudenik etzazue pentsa, zergatik daukazu ezertarako presa. Ez da hain luze joan osteuneko meza, ez da hain luze joan osteuneko meza. Etzen asmoa baina azkenik luzatu, baina eurek ez duten hain gaizki pasatu. Lana ere digute ondo proposatu, saio txukun antzeko bat degu osatu.
Muraleko Andrea baietz gehiago zartu. Muraleko Andrea baietz gehiago zartu. Ta etxorde zer moduz, gaurko mikro hortan. Utzi diogu pixkat baztertu asmotan. Gaiak ipini ditut ez da egon lotan. Nik ondo ikusi dut gaurkoan lan hortan. Hau gai jartzen baino asko zobeki bersotan. Zuk nereai Andrea deitu diozulen. Ta zer espero leike hori esan ondoren. Nere esku egon baliz txikituko nuen. Eta ez du parre egin du asperen. Behonda izula denok entzun nahi genuen. Zerbait esan behar ta atera zaitita. Eta ni albotikan sinistu ezinta. Ez duena eginda piropo polita, balorea izan da ta etzen kritika. Min eman badizut barka senyorita. Horrek ez du konpontzen nere agonia. Andoni urduritzen ere dago ia. Señorita ez baina eskolan aria. Aize necesidadet eta ze premia. Balenina izandrea eta zu momia. Bertxolaria beti piropo botatzen. Bai baina batzuentzat ez dira tokatzen. Ze maite degun elkar ta ez da notatzen. Alare esatera maiz gera usartzen. Inorri inorena etzaio gustatzen. Ta ez diogu botatzen geure buruari. Besterekin langile eta geurekin nagi. Alare albokoa entzun behar adi. Olakorik nik ez dut entzuna aspaldi. Urrengoan eskaini dagokionari. Neri momia deitu, ideia polita. Ala ere etzara atera korrika. Hori ezin egin ona kotxez etorrita, karpakia hartu du piramide pinta. Gaur parranda egingo dut bendak erantzita. Bendak entzea ez da erreza izaten. Baina ez da erreza benda hori jasaten. Bihar beharko dituzu ez itzazulaken. Parranda egin nahiak noraino dezaken. Parranda maitu baiet sarkofago baten.
Hemen txezabiltza te denok egurretan, denok egurretan. Gure artean eta zurekin zorretan. Den dena libre baita hemen golurretan. Eta gazte sentitzen garen ezarretan. Bueno, agur gaitezen azken agurretan. Bueno, agur gaitezen azken agurretan. Bai, ba, Joaneseko ondo esan bezala, nik egin arazin egin lana bukatu die, orduan, agur bana eskatuko diet eta zoi dene eskerrik asko. Txalo bero bat, Joanes Ilarregi, Oiana Iguaran, Nerea Luztondo, Andoni Egaña, Aitor Mendiluze eta Laia Martini. Mila esker zuei. Naizta orain itxita kartela eskegi, izan zarete gure txaloen aztegi. Jarrita zuen bihotz behatz eta begi, aske aritu gara agian askegi. Inorrez da zarregi, inorrez gaztegi, San Lorentzoak ongi pasa berastegi. Beste behin ere mil esker batez, agurtuko natzaizue. Beste behin ere zorretan goaz, eta ala jarraizue. Eta gazteoi bidean inoiz lagunik hil altzaizue. Nien aiz mantxo ibiltzen baina kontuz gidatu aizue. Ta hori ez dizue aitonak esan, aitorrek esan dizue. Eskerrik asko berastegiri, jardundegu bixi-bixi. San Lorentzotan juerga giroa, izan dadila nagusi. Gaurkoa eta parrandaren aserio esan det kasi. Amabostean kotxetatikan nola ezin den iesi, joateak ez du merezi. Zenolako giroa, zenolako plaza, ze indartxu heldu den zuen txalo jasa. Naiz eta iristea ez izan erraza, aztu dezagun muga edota bai pasa. Mil esker berastegi, ondo ondo pasa. Ze on hausnartu ezten denaz hausnartzea, denboraren suerteaz bertan ohartzea. Ia ordu terdiko holtzako partxea, bertsoa
gauzak lortzen baitu, bi gauzak batzea, zuei eskaintzea ta guretzat hartzea. Bueno, behasti guretzat aski, ordu terdi egin baitugu, dugu zehazki. Ongi pasatu herriko festak, aztu ardurak, kargak ta kezkak, ehun batzutara, hemengo festa bukatzen bada, leitzan zuen zain egonen gara.